2025ean, Zarauzko udalak 44. Lizardi saria lehiaketa antolatu du. Euskarazko gazte literatura sustatzeko asmoz. Uztailaren 14 bitarteko tarte izango dute idazleek 44. edizio honetan parte hartzeko. Horretarako, aurkezten diren lanek ondorengo baldintzak bete beharko dituzte. Gazteentzako eleberria izatea, 13 eta 17 urte arteko irakurleentzat. 55.000 karakteretik gorako luzeera izatea. Jatorriz euskaraz idatzia izatea. Eta obrak originalak, argitaragabeak eta beste lehiaketetan saritu gabeak izatea. Irabazleak dirusaria jasoko du. Eta lan argitaratzerako orduan, Zarauzko udalak ilustratzailea diruz lagunduko du. Xehetasun guztiak zarauz.eu helbidean aurkituko dituzu. Lizardi saria. Zarauzko udala.